Osasun mentalerako 7 kontseju. 1. Zure pentsamendua ez dute egia izan beharrik. Ez duzu sinistu behar burura etortzen zaizun guztia. 2. Oraina da existitzen den bakarra. Utzi bizitzea atzoko damutan edo etorkizuneko kezketan. 3. Zure arnasa hor dago laguntzeko. Kezkatuta zarenean, 5 aldiz arnastu eta bota airea mantso eta luzaro, zure sistema nerviosoa lasaitzeko. 4. Sentimentuak eguraldia bezala dira, aldakorrak. Tormentari gogorrenak ere ez dute betirako irauten. 5. Nor bere burua zaintzea ez da egoismoa. Beharrezkoa da, zu ez bazaude ongi, ezin diozu ezer onik eman besteei. 6. Zure balorea ez da produktibitatea. Zarena zarelako balio duzu. 7. Pauso txikiz urrutira iritsi dezakezu. Minutu bat atentzio pleno, ezer ez baino gehiago da. Eman like bat gustatu bazaizu eta suskribitu.